Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Biarritzera etorri gara. Gorka Urbizurekin egin dut hitzordua bertan, eta luze eta zabal aritu gara bere izenean kaleratu duen hasiera bat diskoaz. Gainera, bere banda ezagutzeko aukera izango dugu datorren erreportajean. Gaur, gurean, Gorka Urbizu. Betetzeko denak agian zertan eman duzu zure bizia bizitzak digunean zalantzaren ean jartzeko Apa Gorka, hemen elkartu gara, Biarritzeko Atabal aretoaren atzekalde honetan, gaur ere kontzertu izango duzu, disko berria aurkezteko, duele hilabete batzuk kaleratu zen lana, hemendik hilabete batzutako distantziarekin, nola ikusten duzu? Oso pozik eta oso eskertuta ez publikoarekin. Harrera oso nahi izan du, bai publiko aldetik eta bai kritika aldetik ere, uste dut oso musikarien gustuko diskoa dela, hori ere gustatzen zait. Dena zen olako galdera ikur erraldoi bat diskonen inguruan, ez? Hola, atera nuen moduan ere ez ustean, aurrerapenik gabe, 4 urte fokotik aldenduta egon ondoren, eta estilo berrirekin konparatuta behintzet, beste koordenada batzuetan mugitzen den diskoa da, eta orduan, sekula zakizu ez. Nik behintzat, neuen olako inkognita bat, ze pasatuko ote zen, eta oso pozik ez. Harrera kristona izaten ari da, gu gozatzen ari gara, gozarazten ere bai, esango nuke, jendearen reakzioak ikusita. Eta bai, oso hasiera polita izaten ari da bai. Hor badago nolabaiteko haustura bat, zure aurreko musika bilarekin, berritxarrekin alderatzen badugu, badaude gauza batzuk igual agertu izan direla zure bidean zehar musikalki, baina disko honetan beste koordena batzuk azaltzen dira, ez? Haustura hori, imaginatzen dut ere bilatu izan dela pixka bat, aurreko aro horrekin apurtzeko, behintzat norabide berri batean sakontzeko, ez? Bai eta ez, bai esan nahi zute, gauza bera egiteko ez nuen berritxarrak utziko ez, hori argi daukat. Nekien beste nonbaitetik idatzi nahi nuela. Ez dakit ere haustura den, jende askok esan dit ere oso gorka dela, ez dakit horrek esan nahi duen, baina igartzen dela azkenean ez, nik ikusten dut nire bilbide luze honetan beste urrats bat baliz bezala, ez duke esango dagoenik alako eten estilistiko ikaragarririk, baina badaude berrikuntzak ez, eta batez ere uste dut soiltasuna edo uste dut gordintasuna dela diskonen klabea ez, bai arregloetan, ekoizpenean ez, diskoak oso soinukera berezia daukala uste dut. Eta oso gordin agertzen naiz, kasi zaurgarri, kasi badagor fragilidade bat disko honetan, jartzen zaituena, uste dut ausardia puntu bat ere egon dela, ez ausardia edo igual... Bai, pentsatzen dut hainbeste urte pasa behar izan direla, behingoz, ez dakit, ausartzeko hain gordin aurkezteko, nire burua hor erakusteko disko honetan. Eta, horrek uste dut mesede hain diela kantuei ere bai, oso sentimenduak edo kantuek daukaten feeling hori jartzen dara lehenengo plan hortan. Eta berra da, berrirekin dagoen ezberdintasunik handiena hoxe da, oso gordina dela, ez dago distorsiorik. Ni beti izan ditudolako barrera batzuk, oso ondo zetozkidanak, izkutatzeko bezala, eta aldiz hemen erabaki nuen horiek guztiak kentzea, Kendu dut distorsioak, kendu dut geruza pilo bat, oso disko soila da, eta orduan, puri-purian dago dena hor lehenengo plan horretan, eta hori egitea ez da inerresa, hori egitea ausartzea, uste dut. Neri bintzat asko kostatu zait, urte pilo bat. Esan daiteke agian zure atzeko aurretik indako bide osoa antzi gabe, baina zerotik abiatze bat dela, proiektu berri bat, ideia berri batzuekin eta beste noraide batean.
Ba, nik sentitzen dut nolabait zorniola nire buruari olako disko bat, aspalditik ez. Bueno, olako bakarkako disko bat, nire izena bizenez sinatua, hori horrekin ere izan dut nire buru jana, respeto handia emate dit horrek. Ez hain lehenengo lerroan egoteko, azkenean nik beti uste izan dut ez, niretzako importantena dela nire kantuak edo kantuetan esaten dudana, eta ezen beste norbera ez. Gaur egun igual, ez dakit hori oso bogan dagoen. Baina, bueno, gero pentsatzen nuen olako disko batekin, olako letrekin eta olako mezuarekin koherentea zela ere nire izenakin sinatzea. Eta hortxe nabil, pixkate, hortara ere ohitzen ez. Zeren zain erabaki gabe gai izan bere gain izaterik gabe irten bide bat bada. Ez da izango hemen utzi gazteak bakarrik libre. Esan daiteke, bidai honetarako zure etxean egindako kantu zirriborroetatik, konpliztea bilatu dituzula, banda bat osatu duzu gravatzeko, gero beste bat. Zuzenekoetarako, baino lehenengo pauso hori izan zen ez, konpartitzea, zure estudioan egongo ziren zure musikari lagunekin, kantuak eta kantu horiek forma ematea ez? Bai, aldortatik bai izan da, zerotik aste bat, edo, bueno, niretzako ezinbestekoa da diskoa sentitzea aurrera noala edo zerbait ikasten, edo zerbait berri eskaintzen, edo ahalegin hori badagoela behintzat ez. Eta uste dut disko honetan ekoizpena dela, bueno, klabetako bat ez, soinu berezi hori niretzako da, ez dakit, erabili dugun gitarra edo esaldi bat ezain importantea ez. Bai soinua eta bai grabatu dugun espazioa ere bai. Dugu Teatro El Kaleril, Gizona, Lleidako herri txiki bateko plazan dagoen antzokizar batean eta ez da estudio bat, da olako leio handi batzu bueno, eta egur zaharra, ez dakit, plazan bertan hor ezkilak entzuten dira, txakurrak, umeak, bueno, bada espazio bat ez dakit, sormenerako oso aproposa, ez? Eta hori, klabe izan da, ze disko honetan ere niretzako berrikuntzetako bat izan da, ez dugula apenas ensaiatu, estudiora sorte horretik, eta horrek bai bertigo handia ematen zidala, ez? Baina, bueno, Jordirekin izketan eta berak nahi zuen gauzak eta erabakiak estudioan bertan hartzea, ez? Eta ez aurretik, beste landu lokalean eta ja zerbait itxiarekin joan estudiora, ez? Eta bueno, hori oso politia da, baina gero egitea, eta bueno, nik asko neukan jokoan disko honekin, edo behintzat ez nuen edo zein disko eskaini nahi, beste urte isilik egon ondoren, eta bueno, uste dut azkenean zerbait berezi atera dela, ez dela nik nahi nuen ere hori saiestu, ez? Igual rock talde batetik datorren abeslariaren bakarkako disko, folk, ez dakit, ohiko hori hortik aldegin nahi nuen, eta uste dut hau badela beste zerbait. Esan daiteke, behin kantua grabatuta, estudioko lanak amaituta, kasui batean sartzen da diskoa, eta egun batean, gabeko 12 plazaratzen da, sare guztietan, ia inongo promo edo albiste izugarririk gabe, ez? Bai, bueno, bada beste estrategia bat, baina nik ez nuen nola planteatzen nuen debatea mahai gainean jartzeko ahalegin hori ere bai, ez nola partekatzen dugun musika gaur egun. Eta, bueno, esan zut zilegi da eta ondo dago eta nik neko ere egin dut eta behar bada egingo dut, baina disko honekin bai gauza argi bakarrenetako bat hauxe zen, ez? Ateako nuela inongo aurrerapenik gabe. Pixkate nire obsesiotako bat disko honekin izan da ere bai hori lilura aipatzen da diskoan, ez? Eta lilura hori babestea nola bai. Eta orduan horretarako behar nuen enigma puntu hori zaindu eta aurretik ahalik eta informazio hori gutxien egotea, ez? Eta nik nire zarantzan euskan eta lagun asko esaten zen, txolatu zara eta bueno, bazen estrategia pixka suizida, ez? Eta nik berez uste nuen
pixkanaka oso adi dagoen jendea enteratuko zela eta pixkanaka jongo zela igual zabaltzen, baina justo kontrako gertatu da, ez? Eta bai, hori argi neukan, grabatzen ari nintzela, etorri zitzaidan eta esaten bai, olateako, bapatean, eta erantzuna izan da, ez dakit salbuespena delako edo ezoikoa delako edo, bapatean bai, izan du nik uste efektu polita. Ez uste azteko, ez, lilura hori, inongo informaziorik gabe disko bat entzuteko aukera eta pixkat etxeko lanare, bai? Esan nahi dut, behartu dala jendean nolabait 10 kantuak entzutera, jakin gabe zein den singela, zein da gustatu behar zaizun kantua, edo norberak bere ondorioak ateratzeko aukera bat izan da, eta uste dut hori jendeak eskertu duela, ez da, gero diskoak daukan aldarte hori ere bai, lasaitasuna edo barne bake hori, edo ez dakit ez, zerai balsamikoa daukala esaten dut jendeak, eta bueno, bi kombinazio hori politxa izan da, ez? Eta gero ere bai, disko atera ondoren ere, pasaziren 3-4 egun inongo elkarrizketarik eman gabe. Eta hori ere propio egindako zerbait da, ez? Jendeak ere entzuteko inongo baldintzari gabe, ez? Zekien horrekin grabatu zuen, nik ez duen ezer esan, zeintzen taldean, non grabatu nuen, holako, ez? Alik eta puruen entzuteko diskoa, ez? Eta uste, bueno, gustatu zait, nola atera den. Txori bat kolpatu da kristalaren kontra, nirekin diardu, besterik ez, besterik ez. Kantu sorkuntza aipatu dugu, grabazio ere, hurrengo pausoa, zuzenekoa, 4 urte eta gero, berriz ere agertokiak begibistan, baina horren aurretik etxeko lanak egita ere, talde bat sortu, kantuak ensaiatu eta prestatu zuzenekotarako, ez? Hor ere, imaginatzen du nahi baino denbora gutxiago izan duzula eta nahi baino ensaio gutxiago, ez? Bai. Eta egia esan, bueno, aurretik ere, hola, etenaldi honetan ez dute holako green edo gogo berezirik eduki, zuzenekotara bueltatzeko, hori etortzen dut ere, bai, eta oso ondo egon naiz jo gabe, fokotatik aldenduta, jakinda asteburuan ez nuela, ez dakit, furgoneta montatu eta ez dakit nora jun beharko. Baina behin disko aterata, bai, ez, esan, hau, orain badukago, ez, kantu hau partekatzeko eta hor borobiltzen da dena, ez, eta disko honekin izaten ari da barbaridade bat, ez, nola konektatu duen eta jendeak nola konektatu duen kantu hauekin. Harrigarria da, zenbat mezu jasotze ditugun, eta bai, hortxe ja, bueno, lanaren erdia eginda neukan, izan ere Jordi eta Joan ekoizlea eta ekoizlea edo. Bueno, botani nola, bueno, kontzertu bat bintzat egin barko genuke elkarrekin, ez? Bueno, ni diskoa grabatzen egintzela, diskoan lehilen pentsatzen da, gerokoak ikusiko dugu nola eraman hau zuzenekora eta bar. Eta hori esan da, hauek esan ziren, nola kontzertu bakarra, bat egiteko ez du egingo ezak izer, eta batean ez ikusi nuen prest zeudela, biran erekin etortzeko, eta orduan nila lasaiago geratu nintzen. Bueno, soinukeraneko berezia delako, eta hauek oso landuta daukaten zera bada, eta lujo bada, ez, diskoaren ekoizleak eta ekoizleak taldean eukitzea, ja biderdia, edo lanaren erdia eginda zegoen, ez da, gero, bueno, osatu dugu, bai, hori, pixkat berezia bi bateriekin egin nahi nuen, eta bai, oso talde polita osatu dugu. Hor beti esaten dugu bakarkako diskoa, baina ez daude bakarrik ez, bakarrik ezin da, eta bai, oso pixkat privilegiatua sentitzen naiz, ez, denak ere badira oso, ez dakit, musika barrutik eta erabatze harkatzen duen jendea, ez, eta hortan bat egiten dugu, eta gero, Mariana eta Maia ere bai, diskoarekin enamoratuta, eta orduan, bueno, horrek ere asko errezten du, ez. Gorka, zaretu ditugu zure ondoan izan dituzun musikariak, aurkeztu zein dugu gure galduan. Bueno, da pieza nagusia, hemendik hasi zen dena, bera da Jordi Matas, pixkat jazz musikatik datorren gitarrista
mundial bat, baina, bueno, multi-instrumentista, ez? Danetik jotzen du eta taldean, basua, gehien bat, baina baita teklatuak eta koroak egite ditu eta bera da hasiera bat diskoaren ekoizlea. El Gorka al principi ens va ensenyar la seva música i de seguida li vaig dir que preferia escoltar-ho en directe per tenir com l'essència de la cançó, que és com més pura, no? Quan sentir com l'esperit una mica de la seva música. I res, quan va venir i ens va tocar, com que de seguida vam agafar la idea i ja vam començar agafant el baix, el Joan la bateria, i en un dia pràcticament va sortir com la idea d'aquest disc. Sí, a ell li va costar una mica, em sembla, de veure, però nosaltres ho vam veure de seguida que era molt guai, que havíem connectat com dos mons o uns quants mons junts. La música i les cançons tenen el seu propi viatge i ja ho sabem com des de sempre, no? Que una cosa és el disc i comences des d'allà i es va transformant i has de deixar com l'espai que elles mateixes vagin trobant. Quan fas la música amb altres persones, que cada un hi posi la seva personalitat i això fa que va viatjant i es transformen en alguna nou i que se'ls has de donar aquest espai, no? Gorka gure ondoan dugu, Amaia Miranda, taldean, gitarra jotzen du eta hotsak egiten ditu ere, badu bere bakarkako proiektua ere, eta aurkeztu. Bai, hoxe ez, Leioarra, Bartzelona bizi dena, baina oso, gitarista aparta, eta bere bakarkako diskoak ere entzuteko gonbitea egiten zuet, ontxe bertan kaleratu disko berri eder bat. Eta bai, plazerra ez, nik batez ere zuzenekoetan sortu den kimika hori ezin da erosi, ez? Hori da, edo gertatzen da edo ez da gertatzen, eta ja, hasieratik ez dakit. Nik, albotara begiratu eta ikusten du nola bizi duen musika eta nola zeharkatzen duen eta hor begiak itxita eta niretzako da txute bat eta hor konetatzen dugu pilo bat, oso pozik bere ekarpenarekin bai. Amaia, sartzen zara egitasmoan ja kantuak egina zaudenean, gitarra linea batzuk egina zaude, imaginatzen dut horien gainean lan dituzula zureak, badira diskoan dauden gauza batzuk, baina beste batzuk ez. Kantuak moldatzen dira zuzenekoetarako, ez? Bai, gehien diskoa mantendu dugu, azkenean hor Jordik egin zuen lan aparta, berez bera gitarrista da eta orduan hori pilo bat nabaritzen da. Gitarrak niretzat super txukun daude, oso ondo aukeratuta eta saiatu naiz hori zaintzen alduan moduan eta gero bai, egin ditugu ere berrien kantak eta bertan bai sartu ditut pixkat nire ez dakit nola esan, baina ideia batzuk edo, baina beti errespetu handiz dagoena da super polit. Esango nuke izan gabe disko bat, baina gitarra presentzia nabarmena daukatela ere kantuetan, ez? Bai, nik uste baiet. Berez gertatu zen zegoela hater bat, esaten zuela, en plan, adiós a las guitarras, esaten zuela komentarioetan eta bandan esaten guen, gitarrak badaude, eta badaude, igual ez daukate distortzio handirik, baina badaude eta pisu handia daukate eta niretzat super bolitak dira, pilo bat gozatzen du gitarra hori jotzen eta okeri bat da. Azkenean gertatu da pertsonalki oso giro apartekoa dagoela eta gainera musikalki izan dela, en plan, un match, dena funtzionatzen duenean dela placer handia eta niretzat azkenean hori da musika, hori da entzuten dena. Musikaren atzean dagoena, eta hori gertatzen ari da. Gorka, gure ondoan Joan Pontz dago, bateri jolea, estudioko sesioten hontzan, eta bai zuzenean ere ez. Bai, disko honetan 3 bateri jole hon dira, Ferran Palauko zuen kantu batzuk, Hilduk beste batzuk, baina bai, kantu gehienak Joane jo zituen eta bere ekarpena ekoizpen aldetik ere izan da ezinbestekoa, ez? Holako dupla bat sortu dute Jordik eta berak eta pixkat bien artean, ni hor kantua jotzen, hirukoa hau izan da hiruko titularra esan dezagun diskoan eta bere ekarpena izan da izugarria, berak bere taldea da El Petit de Kaleril.
eta probat hortik hasi zen ere bai, ez? Tokia eta eurengana jotzearen arrazoietako bat hori izan da, ez? Niri asko gustatzen zaien taldea da, zuzenean ikusi nituen berriz eta hori ja erabaki nuen, hori zela bidea, ez? Recordo aquells dies amb com molt creatius i molt frescos, perquè de seguida que tocava les cançons com que vèiem ràpid com conduir-les, no? Amb en Jordi va ser molt divertit aquells dies. Primer cop que vam trobar-nos, abans de tocar, portava moltes coses amb el mòbil i posava play i encara faltaven lletres, tenia idees i trossos, però ja era molt guapo, ja deia, uah, tio, no sé això. I ella estava, bueno, no sé si tinc, no? I dic, joder, però si aquí hi ha molt de material, caramba, que buen material, no? I sí, té aquesta particularitat, no?, de tenir una força. Es veu molt als concerts quan fa cançons sol, no? Que és com, és igual, no li fa falta tenir 5 músics. Pot fer-ho amb 5 músics, però tot sol té una força molt guai. Ho fas molt bé, Y las canciones grabadas en estudio, Sí. otra vuelta de tuerca, hemos Sí. comentado con Jordi, Sí. se preparan para directo y en este caso compartes set de batería con Mariana, Sí, Crack, increïble. y haciendo una banda bien bonita, ¿no? Sí. Una sensació molt guai, no?, de trobar gent que encaixar les peces per intentar fer una banda on la cosa primordial era aquesta cosa de la cruesa, de pocs elements, i combinar això amb les dues bateries crec que ha estat un bon encert, almenys per aquesta època jo ho trobo molt... que és com un tren, no?, que avança d'una manera diferent que un sol motor, no? Tenir dos motors fa que tot el ritme sigui com més dens i per mi és com una relectura del disc però molt interessant, que és com una altra fase i és molt guai i jo estic molt a gust amb la Mariana tocant la bateria. Taldeko beste baterijolea, Mariana Mot. Bai, Mariana, espaldi koizitu izan dugu, berrirekin ere bai, Sonic Trashekin, eta, txika da taldeko arima rockeroa, nik uste, Maika Makoskirekin, eta hainbat proiektutan ibilitakoa, koroak ere bikain egite ditu, eta bai, bateria da bere pasioa da pasada bat, eta hortan ere bat egiten dugu, ez, nola musikak, ez dakit, hartzen duen gure bizitzako, ez dakit, bai, alderdirik garrantzitsuena, ez dakit nola esan. La verdad es que fue una sorpresa increíble formar parte de esto, porque yo admiro mucho a Gorka desde hace mucho tiempo en la música de Richard Rack, también su faceta de productor y un poco el amor y la pasión, ¿no? Esa valentía de apostar por la música a ciegas, de viajar, o sea, todo lo que ha hecho y todos sus referentes siempre me han encantado. Entonces, pues lo primero fue una sorpresa y una gratitud enorme poder estar formando parte de esto. Al final yo pertenezco también a una escena como más rockera, mis gustos siempre han ido por música más potente, más vitamínica, no sé, como que mi energía es muy de directo, de vivir eso, y justo el disco era algo opuesto a esa energía, ¿no? Entonces todo el proceso de trabajo de las canciones y de encontrar el lugar que tenemos ahora pues ha sido un descubrimiento increíble. En directo lo estamos disfrutando un montón porque la energía que tenemos entre nosotros ahora mismo y que transmitimos al público pues tiene algo especial que no sabría cómo definirlo, pero si vas a un concierto y lo percibes pues sabes que está ahí, ¿no? También flipo con el efecto que crea el tocar dos baterías juntas a la vez, o sea, es algo que pues que es un efecto, ¿no? Como, no sé, como apretas un pedal y algo pasa en el sonido, pues realmente con las dos baterías te genera otra sensación en el escenario. La verdad es que cuando Gorka me lo planteó me hizo muchísima ilusión porque, tenía referentes musicales desde los 70 hasta grupos de la escena euskaldun más underground, como por ejemplo Elisabo, de los que era súper fan, entonces estaba como muy sorprendida y muy feliz de hacer ese experimento, ¿no? Es guay, la verdad que ha sido un gran descubrimiento.
askotan pentsatzen dugu nolabait adrenalina sentitzeko zarata egon behar dela, distortzio egon behar dela, zikintasuna egon behar dela, baina argi geratzen da ere kantu xumeekin eta kantu gordinekin ere, transmisio hori eta adrenalina ere sentitu daitekeela asko, ez? Bai, bueno, hori erakutsi ziguten taldeak eta asko egon dira ez, eta oso gaztea zenean eta batez metala edo hardcore egiten duzunean ematen du abiadura edo distorsioa edo hori behar duzula, baina egia da. Bueno, transmisioa beste nonbaitetik ere eta batzutan igual potenteagoa izan daitekeela inkluso ez. Bueno, nik urtea daramatzat distorsioaren riffaren erreinu hortan eta oso gustora egon naiz eta ziurrenik bueltatuko naiz horreare bai, ze niri distorsioaren mundua asko gustatzen zait. Baina, bueno, orain beste etapa batean nago eta esan dezaket, eta hori ez da erresa, disko honek nahiko ondo ordezkatzen hauela momentu honetan, ez? Nire ibilbide luze horretan, hauxe da orain eskaini nahi dudana eta adierazi nahi duena eta nahiko gerturatu gara disko honekin esan nahi duen horretara eta hori, bueno, eta erresa izaten ere, hola konforme geratzea, ez? Norbera bere lanarekin. Disko berriarekin gira berria aurkeztu zenuen, ja amaitzear dago iragarritako kontzertua, gaur biarritzen gauden, Azpeitiko kontzertu geratzen da beste pare bat, Bartzelona eta EHZ-tako ere iragarri berri duzue. Imaginatzen dut, ez dakit aurrera begirako asmoak martxan egongo diren, jarraituko duen gira, imaginatzen du baietz. Bai, ez da gau plan handirik, oain hasiko gara pixka bilerak egiten, hasieran, bueno, bazen olako kontzertu sorta bat, eta ez da oso festivaletarako diskoa behar bada. Baina, bueno, aldi berean ikuste dut, bai, badela ere disko bat, ez dut esango poliedrikoa, baina bai balio dezakela ere, bai, segun ze festivaletan, edo ze ordutegitan, eta ez dela batzutan estiloekin tematzen gara, eta ez da inbesteko garrantzirik, ez? Azkenean kantua buruzari gara, eta zuzenekoa nik uste moldatu daitekeela ere, bai. Udan ingo ditugu jaialdi gutxi batzuk, EHZ aipatu duzu, hor Mugaku daukagu, Bianan ere bai, Bideik Euskal Herrian. Eta, bueno, badaude Mahonera, Menorkaragoaz, bueno, badaude hor kontzertu batzuk da, baina ez gehiegi ere, eta gero uda ondoren nahiko nuke beste buelta bat eman, ez dakit zuzenekoari ikusiko dugu nola, baina bai. Eta bitartean bideaz gozatzea berriz ere. Bai, oantxe hori tokatzen da, eskizto lana izan da, hori ere esango izut estudioko lana politia, baina gogorra izan da, zuzen ere horregatik aurretik ez genuelako gehiagi landu, orduan sesioak ez ziren ikasitako zerbait jo eta ez zen momentuan erabakiak hartu beharra, horrek daukan presio aldetik eta gero arregloak pentsatu, entzun, ikusi zer funtzionatzen duen, zerkez, buelta, grabatu, bukatzen genuen, ni behintzat, porro egin da ez, gauetan, ezin duen gehiago, eta luzatu egin zen ere bai, estudioan, eta bueno, polita izan da, baina gogorra aldi berean ez, orduan, bueno, orain tokatzen zaigu jendearekin partekatzea eta pixkat, komunio hori hortaz gozatzea bai. Gu gozatu genuen, diskoarekin, gozatzen ari gara orain zuzeneko emanaldi hauekin, eta digun gora hurrengo pausoetara, eta bitartean bazuek ere, zuzenean erakusten duzuen bezala, segi gozatzen. Hori ba, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai. Ezagutzen dut leku sekretu bat, tori koordenatuak, eta itxaroitazuan.